Poesia hilda dago, baina ez dut nik hil. Ene atz mamien markak aurkituko dituzue igual, gorpuaren gainean. Ni badaespadan inguratu naiz, hilotza, oraindik hilgabe zegoelakoan. Eskuak gainean harrapatu nauzue, baina berbizitzen entseiatu nintzelako. Ni heldu naizenerako, ez zuen jada konorterik, azken atxetan zegoen. Batzuetan, ene oinetara etortzen zen jolastera. Nik ez nuen poeta izan nahi. Nork esan dizue ikusi ninduela. Ni hemendik paseatzen nenbilen. Eta ez dakit nork hilduen. Urreratu nahi izenean, jende zinguratuta zegoen. Ila. Poeta omen direnetako poeta batek itoko zuen akaso. Ez nazazue preso hartu. Ni ez naiz izan. Eta ez ezkit kartzela gustatzen. Zelan ehortziko duzue gainera. Poesia ez da gerezi ondo ataul horretan kabitzen. Ekar itzazu egunkari batzu gutxienez, tapatzeko. Poesia hilda dago, baina zindagizuet ez dut nik hil.